arekinak ibarratzea. Egun bat epera bakarrik mundea. Hori bidazo garrekia, igelzen bebakia, nola izen ikesin, nugu igelzen. Da, arreki pasetik eta errekan igelzen duela bai bai ikusi ben. Alte munta zatu ben barrura, gero hain jutzen baina. Gero mendiz, hankatanak urretut eta zizko ingez, zenbat kilometro paseo dizik junga bai.